Laugarren mailako ikasleak gara. Gu gripeari buruz ematen ari gara pentsatu dugu zuen esplikatzea zer den gripea. Ba, dakizue zer den gripea? Ez. Ba, lasaitu. Guk esplikatuko dizuegu zer den gripea. Gripea gaixotasun kutxakor bat da. A, B eta C birusak sortua. Ba, dakizue zer diren buruko zoriak, ezta? Ba, horiek baino askoz txikiagoa dira birusak. Eta norbaitek gripea daukenean eta pertsona batzuk bere inguruan daudenean gutxienez metro bat ere egon bezala beste pertsonei kutsatu egiten diote. Eta orain Ikerrek informazio gehiago emango dizuet. Zuek ba, dakizue noiz izaten den gripea? Gripea hegazkinean eta neguan izaten da. Inork ez du nahi esan beste urtarotan ere ez dela izaten. Zuek ba, dakizue noiz sortu zen gripea? Gripea hasian sortu zen, orain dela 2004 urte. Eta ba, dakizue zenbagarren mendean jarri zitzaion gripe izena gaixotasun hori? Hemeretzigarren mendean. Eta orain ez da hiltzen jendeak gripearekin zergatik. Medikoak daude hori saihesteko. Eta orain dela egun urte, zein urte, 50 milioi arteko izaki hil ziren munduan. Eta oraindik gripearen sintomak zer diren esplikatuko dizuet. Ba, dakizue zer diren gripearen sintomak? Ez. Ba, gripa daukazunean zer sentitzen duzu. Adibidez, sugar altua da 38 gradu baino gehiago kasuetan. 2. Muskulu eta giltzaduretako mina. 3. Buruko mina. Buruko min handia duzunean. Ondo ez orokorra, nekatuta eta giharrak eta muskuloak gaizki dituzunean. Eta ezaren oso sentitzen. Marko jarioa. Markoak atera hartzen zaizkizunean negarrez ez egon arren. Eztula etengabe egiten duzunean. Eta tripako min handia duzunean. Eta orainik ere, animalien gripea eta zerbait esplikatuko dizuet. Badakizu animaliek ere gripeak dituztela? Baina batzuk esango ez dizuet. Lehenengoa, hegaztien gripea. Badakizu zer den hegaztien gripea? Lehen esan dugun bezala, A, B eta C, gripea A, B eta C birusek sortzen dute. Hegaztiena bakarrik A birusak. Badakizu zer sortu zen gripea? Detektatu ziren? Ba, Italian detektatu ziren. Duela urte. Zertan gripea. Zer da, badakizu zer den katuan gripea? Ez. Ba, eta oso
azkenik txerrian gripea. Orain anek esplikatuko zer egin behar da gripea zereztuko. Hala, bizute zer egin behar gripea zereztuko? Fruta asko joan behar da batez ere laranjak eta kirola. Kirola egin behar da edozein hartietan. Txikiek, geldiek eta baina aitona eta amonek ere. Medikuek esaten dute aitona eta amonek kirola egitea oso ona dela gaixotasunak eta kanporatzeko. Eskuak maiz garbitu behar dira, batez ere otorduetan. Botatzeko diren zapia hori erabilita edo bota zaberetan. Gero, hau izan da guztia, espero ikusten gaixotzea. Orainik ere prestatu ditugun galdera batzuk galdetuko dizkizue. Erantzunek dapalu. Guain ikusiko dugu, ea zuek adi egon zarete eta zer ulertu dezu. Erantzungo da eskuaren Bai. Jarri zitzaian gripe izena gaixotasun hori? A. 20. mendea. B. 9. mendea. C. 19. mendea. Mak. 19. mendea. Bueno, ez importa. 19. mendean, bai? Zuek ikasi, Eta zein animalik edukitzen dute gripea? A. Zaldiek, katak eta txakurren. B. Txerriek, katuak, hegaztiek eta txakurren. C. Hegaztiek, zorriek eta urtsintxek. Txerriek, katuak, hegaztiek eta txakurren. B, no? Bai. Oso ondo. Europa aldakizu ezaten gripea? A. Gaixotasun kutsakorra da. B. Umeek bakarrik izaten duten gaixotasuna. D. Umeek kutsatzen ez den gaixotasuna. Aitor. Gaixotasun kutsakorra da. Zuek balak, nolakoak dira birusak? A. Zorriak baino handiagoak dira. B. Zorriak baino askoz txikiagoak dira. C. Zorriak bezalakoak dira. Bai. Zein da gripekoena? A. Gripea. B. Masoplasmosia. C. Topoplasmosia. Tosoplasmosia. Zer esan dute, be? C.
hauek esplikatu duten oso ondo, edo zuek zaten oso ikasle azkarra, eontzaten ali, galdera gehiena asmatu dituzue. Arrazoia dugu nahike, Bi gauzak izango dira. Bai? hauek oso ondo esperatu dute, eta hauek egon dio oso atenuen. A ber, da gustatu altzaizue? Bai. Beste batean prestatuko dugu beste bat, eta beste gai batekin, eta baita ere prestatuko ditugu olako galdera. Zuek aldiari egoteko. A ber, eta Eneko, atxoitz, errepaso egingo dugu, a ber, zeinek esango dit, a ber, gaina, zeinek esango dit esku altxatuta, zer den gripea? A ber, Aima. Gaixotasun kutsakorra. Oso ondo! A ber, eta ze virusek sortzen dute gripea? Ze hiru virusen izenak esan ditugu, a ber? A ber, Txerria, katu eta alazia. hori da ze animalik, baina ze virusek, nolako izena zuten virusek? Gripea. A ber, Naroa? Baina virusen izena, B eta C, oso ondo. Eta lehen esan du norbaitek, nun sortu zen gripea, nun? Baina Asian sortu zen, bai, oso ondo. Eta zenbatgarren mendean jarri zioten gripe izena? 19. mendean, oso ondo. Eta orain hiltzaldea jendeak gripearekin? Normalen ez da, oso larria ez baldin bada ez. Baina garai batean ze esan du Ikerrek, ze gertatu zela? Zenbat jende hiltzela, gogoratzen duzuen? 50 oso ondo, eta 100 milioi arte pertsona hil ziren. Hasiera batean etzekitenean zertzen ere gripea. Zer gehiago? Eta gehienetan nire izatea gripea? Ze urtarotan izaten da, a ber? Udazkenean eta neguan, oso ondo. Eta orain gaudegu? Orain ze urtarotan gaude? Negu, orduan harrapatu dezakegu gripea? Bai. Eta zer egin behar dugu eskutsatzeko aldara? Eta ze fruta? Kibiak. Eta zergatik izango da hori? Zer dute naranjak eta kibiak? Vitamina pila bat. Oso ondo. Bueno, a ber, eta azkeneko galdera. Ze animalia saldu dira hor gripe harrapatzen dutenak? A ber, zuk lehen esan duzu. A ber, txerri? Gehiago? Txakurra? Katua? Eta besta?